justo, eta gaina laguna handia. Eta batela, ze jende asko da hortako ere bai, eta bueno, behintzat alde hortatik. Kriston aukera, ja azteko debutatu alizatia, eta gaina Irunen, Irundara izan da, askoz gehiago, egia esan. Txikitatik bilatu detena, behintzat pelotan hasten zeanean helburu horrekin iten da, beti, naiz eta oso zaila izan. Debutatzeko pauso handia behar dela, ze kompetitibitate handia da hortako, eta behintzat berria eman ziatenean aukera eukiko nula debutatzeko, kriston poza noski. Eta gero ere bai, Irunen zenian konfirmatu ziatenean, handiagoa indikan, así que hoxe. Netzako kriston aukera, kriston partidoa jarri diat ere bai, jokatzeko, lehen mailako pilotariekin, eta behintzat, gogoekin aukera aprobetxatzeko. Zat Martxelekin nitzela enteatu nitzenean, iztuetakin, kriston poz hartu nun, ze txikitatik asko gainzitu dugu kluban, justo, eta gaina laguna handia, eta kriston poz hartu nun jalde hortatik, eta gero beste aurkariak ikusita, errespetua, baina pozare baiz, azkenean debuta ez da izaten egun bat irabazteko zea dezuna, baizik eta disfrutatu, eta behintzat saiatu zure nivela ematen. Holako aurkariekin irabaztia zaila izaten da, baina nik uste aukera txiki horiek badaudela eta hoien bila joango gara.